goaz da nahi dabe Bilboko kaletan tan izuarik ez noa etxera Jende berri asko ezagutzeko aukera emateizu, bai xerpak, urdinak eta ziokitar guztiak. Etan deik alduren bat, mezu bihurriak Zerua ikutzen gabiz, tastakita mesetan Ala benetan dan, baina ametik landana ikusten da Tas gaituela bajatu, atzirririk ez dagoan Bitartean, postura gagoz, goreien artean Biat posten naiz etorri izanaz eta abentura hau badakit bakarra dela eta bakarrik bizi daitekela behintzat iziokitar moduan. Kristal lapurrak izotzetan gatzazu hartu dugu Ezkara erre baina gure bihotzak urtu egin dira Zerua ikutzen gabiz eta ez dakita mesetan ala benetan dan Animatuko nula edozein pertsona, Euskal Abentura animatzea, bai Euskal Herrikoak, kanpoan bizianak eta euskaraz hitz egitetenak, aukera oso polita da. Ez dagoan, bitartean, postura gagoz, goreien artean Zeiak eta mar